Kaixo eta ongi etorriek bertzegun batez, Unet magazinera, gaur ekainaren lehendabiziko eguna dugu, eta gaurkoan betiko moduan bi elkarrizketa izanen ditugu, hementxen, platoan. Lehenik eta behin, Iker Mariezkurrenarekin. Egonen gara, Berriozarko alkatea izanen dena, badakizue, Bilduk Berriozarren 9 hautetsi lortu zituen, beraz gehiengo osoa, eta Iker izanen da, alkate berria, naiz eta 17an den investidura. Gaurkoan, hemen izanen dugu, Berriozarreko plato honetan hain zuzen ere, jakiteko zein den haien proposamena eta zein izan den haien arrakasta txipi horren gakoa. Bigarren elkarrizketan historia kontuekin ariko gara, izan ere Nafarroko edo Berranta Iruñeko batasunaren privilegioaren 600. urteurrena betetzen da aurten, eta horren harira hainbat ekimen eta hitzaldi eta ibilaldi antolatu dituzte, eta horietako baten berri emanen digu Javier Mangadok, hemen hainbertzetan egon den historia zaleak, eta berarekin solastuko gara, Aldezarreko burgoen historiaz eta batasunaren privilegio horretaz. Guzti hori baino lehen, nola ez? Hasiko gara betiko edukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. 1926an Marilyn Monroe aktoresa estatubatuarra jaio zen. 1957an Ron Wood britainiar gitarra eta The Rolling Stones bandako kidea jaio zen. 1957ko ekainaren batean Estatu Batuetan Casio anaiek Casio Computer enpresa ireki zuten kalkulagailuak garatu eta egiteko. Eta 1980an Bush eta Gorbachevek START armada estrategikoen gutxitzea ekarriko zuen dokumentua sinatu zuten, artsenal nuklearraren 30% bertan bera geratuko zela aurre ikusiz. Ea zer dugun gaurko lerroburu nagusietan? Nafarroko biztanleen 17,7% egunero erretzen du. Nafarroko gobernuak Lazagurrian erlezaintzako ustiategiak instalatzeko herri lurretako 2 partzela desafektatzea onartu du. Guztira 100 erlauntza jarriko dira Los Horcajos eta Plan Hermosa parajeetan. Klima ekintzarako lan taldeak Iruña hiriko ingurumena hobetzeko banakako zein taldekako konpromisoekin amaitu du aurtengo edizioa. Iruñeko udalak erraldoi eta buruondien konparsaren eta duguna tantza taldearen kontratuak luzatu ditu. Kale nagusiko 14. zenbakiko udal lokala aparkaleku bizikleten konsigna bihurtuko da udazkenean Doneiakue bidea egiten duten entzat. Bertizko Jaurerri Parke Naturalak ingurumenaren munduko eguna ospatuko du ekainaren 3tik aintzinera hainbat jarduerarekin. 15. errekaren eguna eginen dute larunbatean Donezteben. Ikus dezagun baitere aste honetako agenda kulturala. Asteartean, Iruñeko udalak eta Nafarra Ateneoak elkarlanean Iruñeko historiaren inguruko 3 bisita gidatu eskainiko dituzte Ana Diez, De Iure eta Xavier Mangadoren eskutik, bortzetan hasiko da. Asteazkenean, Axular elkarteak antolatutako kulturrastean, asteartean 7:30 barra eta pintxoak, eta jarraian 8:00 emakumeak ibaia eta mendia proiekzioa eta hitzaldia Maite Arbonies Porresen eskutik. Ene kantaken dantzan ikuskizuna eskainiko dute Axular elkarteak antolatutako kultur astean. Asteazkenean atxaldeko 6:00 Axular elkartean 7:30 barra eta pintxoak egonen dira. Asteazkenean baitere nostalgia ez da salgai, Xan Idiarten liburuaren aurkezpena eginen dute maiatzaldiari itxiera emateko. Idiart bera bertan izanen da eta Luzien etxe zaharretak aurkeztuko du. Gaztelu plazan liburu azokaren gunean atxaldeko 6:00. Hortzegunean, kantu eta hitza musika zikloaren barne, Olaia Intziarte kontzertua eskainiko du Oko Andra Maria plazan atxaldeko 8:00. Eta Axular elkartearen aste kulturalaren barra eta pintxoak
6etatik aitzinera eta ondoren 8etan drag ekitaldia. Albina Stardusten eskutik hitzaldia eta jarraian La Divina Komedia monologoa. Hortzilarean, 6etan baitere Axular elkartearen kultura aste horren baitan, Sol sostenidoko gazten eskutik rock, pop eta folk abestien kontzertuak. 9:30 bokata da eta 10:30 Lilo taldearen kontzertua Burlatako Axular elkartean. Nafarroako bertsolari txapelketako aurrekanporaketa saioa jokatuko dute baitere atxaldeko 6:30 Etxauriko udaletxeko areto nagusian. Eta sorgin eizari eta sorginkeriari buruzko hausnarketari tarte bat eta une bat emateko asmoz, Iruñeko sorginen oroimen taldeak Juainas Paul Arzak, Amaia Nausia, Pimulier eta Ander Berrojalbiz Etxeberria ikertzaile eta historialariak biltzen dituen mahai inguru bat antolatu du. Atxaldeko 7:00 Katakraken. Eta laun betean, Axular elkartearen kultur asteari amaiera emateko egun osoko egitaraua antolatu dute. Ameketan artisau azoka, joaldunak eta erraldoiak, gaitari eta txistulariekin, ordu batan Larratz eta Axularreko dantzariak, 3etan zikiro jatea eta 8etatik aitzinera biziraun erromeriaren txanda. Eta euskaldunei esker, honez ameka ordu ameka kantu biltokin, egun osoan zehar ameketatik atxeko 10:00. Eguerdiko ordu 1:30 ekitaldia, ordu 2:30 bazkaria eta 8:30 txistorra jatea. Eta larun batean baitere Elizondoko lurra aretoan Roten 13, Eskabidean eta Jaleo taldek kontzertua eskainiko dute atxaldeko 8:00. Eta guazen orain, gaurko egunkarien azalekin. Diario de Notiziasen, lerroburu nagusian, geroa bai Iruñeko alkatetzarako aurkeztu da Asiron eta Saizen bide itxien aitzinean. Koldo Martinezek indar aurrerakoiei esfortzua eskatu die blokeoa saiesteko eta bere burua eskaini du gobernu anitza gidatzeko. Geroa baik PSN-ren proposamena baztertu eta UPN-ren alkatetza saiesteko adostasuna eskatu du. 2019an bizitakoa berreskuratzen duen akordiorik eza da hau. Bortz aukera udaleko presidente izateko beraz. Argazkian Budimirrek selfie bat egiten du osasuntzale talde batekin, izenburuan osasuna inklusiboa. Armaia sozialak 36 elkartetako 650 pertsona bildu zituen. Eta bertzea argazki batean Txibitek Hiruko gobernua errepikatzeko lehen urratsa eman du, eta baitere Sánchezek ohartarazi du PPek eta Voxek metodo trumpistak erabiltzen ari dituztela. Diario de Navarran, Sánchezek diskurtso erradikal eta katastrofista batekin eginen dio aurre uztailaren 23ari. Espainiako olatu erreakzionario baten aurkako aukera bakarra moduan aurkezten du bere burua Sánchezek. Feijóo desmobilizazioaren aurka konjuratzen da eta posta bidezko botoa eskatu du. Otegik, PSN-eri buruz, bere hitzak, ez da jendea ergeltzat hartu behar, 4 urte daramatzagu elkarrekin lanean. Argazkian berriz, zenbait kamioi urreskerga handietan trabatuta, izenburuan, ekaitza imarkoainen erortzen da. Tronbak ia 400 tximistarekin kalteak eragin ditu, garraioaren hirian eta kamioilariak harrapatu ditu. Gara egunkarian, Otegik, EAJari eta PSN-eri galdetu die, Iturgaizek EH Bilduren aurka egindako eskaintzaren aitzinean. EAeko PPko presidenteak errandu bere alderdiak doan eskaintzen dizkiola botoak EAJari eta PSN-eri EH Bilduren aurka. Arnaldo Otegik eskandalagarritzat jo zuen gobernuak kentzeko 3 urterako balizko ituna. Argazkian gasolindegi batean argazki bat ageri da zuzen ere hortzen gasolindegi onduan. Izenburuan getxo foto eztabaidarako eta pausarako tokia. Eta De Miguelen kasuari dagokionez, bertze kondenatu batek kartzela saiestuko du isun bat ordainduta, diote Garan. Berria egunkaria Joseba Asironen hitzekin ereki du bere lerroburua. Ez dago elkarri blokeatutako ezer, guk ez baitugu PSN blokeatzen errandu. Asiron PSN-ren jarrera aldatzen saiatuko da, baina gogor kritikatu du Elma Saizek Iruñeko alkatetza hartzeko duen asmoa.
Gero abaik jakinarazi du EH Bildu babestuko duela, baina erantsi du blokeoak jarraituz gero bertze formulak bilatu beharko direla. Argazkian kalean jarritako irudi bat eta izenburuan eten bat kalean. 17. getxo foto irudi jaialdia hasiko da gaur. Etena hartu du lelotzat hausnarketa aldarrikatzeko. Eta Euskal Herria Irratia akitzeko berri nagusian, zurekin Nafarroak Iruñan eskuineko gobernurik egon ez dadin bere esku dagoen guztia eginen du. Ezkerreko aldaketa lortzeko indar aurrerakoi guztiekin hitz egingo dute eta aldaketa hori PSN-ren eta EH Bilduren botoak batuta bakarrik da posible, nabarmendu dutenez. Baitere, ondoko berrian Igone Ezkurraren hitzak. Castillo Suarezi emanen diogu Axularren ekilore saria. Eta azkenik, Jagoba Arrasatek sorionekuak plataformaren mobilizazioan parte hartzera deitu du. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur hodeiak, tarteka eguzkia eta atxaldean ezegonkortasuna handituko da. Egun hauetan bezala jarraituko dugu, baina temperaturak beiti eginen du barnealdean. Zeruan ostarte batzuk ikusiko dira, baina hodei ugari izanen ditugu. Egunak aitzinera egin ahala, zaparradak eta trumoi ekaitzak botatzeko probabilitatea handitu eginen da. Eta lurralde oso hartuko du, ez duten arren, aurreko egunetan baino leku gehiagotan bota ditzake zaparradak. Probabilitatea handiagoa izanen da mendi inguruetan, Araban, Nafarroa, erdi eta hegoaldean. Eta bihar hortzilarean, temperaturak gora eginen du. Goiza oroar lasaia izanen da, ostartekin eta hego-ekialdeko haizearekin, eta ondorioz temperatura maksimoak 28 gradura iritsiko dira, eta 28 gradutik gorakoak izanen dira lurraldean zatirik handienean. Atxaldean bero hodeiak garatuko dira eta ezegonkortasuna areagotuko da. Zaparrada trumoitsuak bota ditzake batez ere barnealdean. Atxaldean brisa ibiliko da. Erran dugun moduen, lehendabiziko elkarrizketa unten, hementxen, hain zuzen ere Berriozarreko norbaitekin egonen gara, eta gaurkoan badakizu, guk Berriozarren dugu platoa, beraz gaur serio batu beharko gara, zeren Berriozarreko alkatearekin egonen gara. Bueno, alkatea izanen denarekin, uste dut hemendik egun batzuetara edo, formalizatuko da hori, baina bueno, hementxen gaurkoan batu beharko gara serio, dena ongi egin, eta zer kontatzen digun, Iker Mariezkurrenak, EH Bilduko alkate gaia zenak, eta aurten 2023ko hauteskunde hauetan emaitze historikoak lortu dituzte, 9 hautetsi, eta beraz, gehiengo osoa lortu dute, hementxen Berriozarreko udalean, emaitze historikoak beraz, eta zer kontatzen digun Ikerrek, atxaldeon Iker, mil esker gurean egoteagatik. Arratxaldeon zuei. Iker, nola dago gorputza, zer sentsazio orai pixket, egun batzuk pasatu dire, nola bizitu dituzu egun hauek? Bueno, oraindikan asimilatzen, ez? Emaitzea, zuk esan bezala, emaitze historikoak izan dira Berriozarren, nik uste Euskal Herria mailan izan direla kriston emaitza honak. Eta, bueno, orain kaletik ibiltzen zarenean, jendeak zoriontzen zaitu, esan duzun bezala, 17an izango da investidura eguna, eta orduan 19an lanean hasi beharko gara. Altajo, esaten bezala. Arnaldo esaten duen bezala, altajo, ez? Baditu gogoak hasteko, gukagu kriston ilusioa, eta zaila izango da aurreko bi alkateen pare egotea, baina ekipo ikaragarria daukagu atzean, eta oso talde ona egiten dugu. Atxea bera nola izan zen? Erraten zenuten zuek aitzineko egunetan gau magikoa izanen zela, eta badirudi, zuentzat hala izan zela. Iker, gainera, hortxen kontatzen ari izan idan lehenago, 8 bazen ituztela, hortzegoen gehiengoa eskrutinioaren gehiengoa egina, eta hor zineten, ea lortzen zenuten 9garrena ez, nola izan zen? Gau magikoa izango zela bagenekien, gure emaitzak oso onak izan behar zirela, hemen normalean Berriozarren gehiengoa lortzen dugu, gehiengo absolutua ez dugu inoiz lortu, aurten izan da lehenbiziko aldia. Eta pixkat fotofinish izan zen, elkartean geratu ginen, geneukan programa bat, bozkak sartzen genituela eta zenbat hautetxe genituen esaten ziguna. Eta azkeneko mailan,
gauzak nahiko zail genituen, ez? Behatzi izateko. Genekien guk 8 edo 9 izango genituela eta elkarrekin izango zuela 2 edo 1. Orduan, haiekin izango zela, ez? Borroka hori, azkeneko zinegotzi hori nork hartuko, eta bueno, azkenean, azken mai oso ona atera zitzaigun, eta 9. lortu genuen, ez? Eta Kriston Festa montatu zen hor elkartean, ikaragarri hartu genuen, eta bueno, nik gutxiten ikusut elkartea horren beteta, eta hori gauzak ongi egiten ditugunaren seinale da. Egia da, honez ikusten pixket bozkak ez zirela handitu, bezik eta zuek mantendu egin zen ituzten, baina bai gainerako alderdiek eta batez ere PSNek jeitsi zituela, ez? Horregon da gakoan olabitere. Abstentzio hori handitu da nahikotxo, baina zuek mantendu duzuen olabitere berdin. Bai, eskuinak bai orain aurtengoan banatuta joan da, eta bai bozka batzuk gehiago lortu dituela. Elkarrekin eta Podemos eta zuek barkatu PSNek bozka jeitsi ditu, PSNek uste dut ja 200 bozka jeitsi dituela, eta guk 10-11 bozka gutxiago lortu ditugu, beraz oso antzeko, baina esan duzun bezala abstentzioa igo da, eta... Igo da nahikotxo gainera, ez? Uste dut 4 edo 5, 4 edo 5, eta, bueno, azkeneko hauteskundeetan bozken 142,2 uste dut atera genituela, eta aurten 44,4, beraz 2 punto igo ditugu eta horrekin oso pozik. Zer suposatzen duzuendako bederatzi izateak, zer ekartzen dizu horrek? Bueno, lehenengo lasaitasuna, ez? Lehenengo aldiz udalean sartzen zarenean, azkenean borroka gehienak edo eztabaida gehienak, paktoak edo beste alderdiekin hitz egiten duzunean da. Egia da hori egiten jarraitu behar dugula, ze gure politika egiteko modua guztiak barruan sartzea da, guztiak aukerak ematea da eta guztiak entzutea da. Baina, bai, 9 zinegotzi izan da, gehiengo absoluto izan da, bai gauza asko egin ditzakegula guk uste ditugunak. Orduan, lasaitasuna ematen du, negoziaketak egiteko eta 4 urte nahiko lasai egotea albidetzen digu. Nondik datoz Iker zure ustez emaitza on hauek, ez? Zergatik dago errateran dugalako errotua EH Bildu Berriozarren? Bueno, nik uste oso gestio ona egin dela azkeneko 4 legealdietan, ez? Lehenengo Xabi Lasarekin, gero Raúl Maizarekin, listoia oso oian jarri dute, eta nik uste ere bai, Euskal Herria mailan oso kanpaina ona egin dela, ez? Espainia mailan jo gaituzte, oso kanpaina txarra egin dute gure kontra, baina nik uste buelta ematen jakin dugula, herrian eta kaleetan politika egiten jakin dugula, eta nik uste hori izan dela gakoa, gero herritarrak gugan konfiantza izateko, eta orain bakarrik geratzen da, jasotako konfiantza hori haiekin partekatzea edo erantzuna ematea. Ez dizugu egin hemen, ez dugu izan aukerarik, kanpainan pixket ezagutzeko, zuri elkarrizketa egiteko. Galdetuko dizut bai Iker, pixket zein diren zuen proposamenak edo behintzat gako batzuk errateko, gainera kasu honetan beteko dituzue, zeren nolabait ere ez, gehiengoa duzue, beraz, zer da eginen duzuena, ez, edo zer saiatuko zarete behintzat egiten Berriozarren gakoak behintzat. Bai, gauza asko ditugu, ez, egiteko programan desente jarri ditugu, baina, hola gure izar proiektua izango litzateke hemen Berriozarren badukagu etorbide bat, Gipuzkoako etorbidea herria bitan banatzen duena, eta orain arte nahiko arriskutsua dena, ez? Eta esan bezala herria bitan zatitzen du. Hau, dituena rotonda, Gerdierritik, Dekatlonetik datorrena, ez? Dekatlonetik, Irurtzun bidera joaten dena. Bai egin dela lehenengo faseko obra edo aldaketa bat, rotonda memoria historikoaren omenez rotonda handi bat jarri da, eta orain bigarren fasea aurrera eman behar dugu. Bigarren fase hau, biztaz izango da eraldaketa handia ekarriko du Berriozarren, izan ere orain banatzen duen etorbidea bihurtu nahi dugu, jarri nahi dugu peatonala, kotxa pasatzeko baino abiadura txikian, eta elkartzeko puntu bat, ez? Ze, orain arte, esan bezala, alde zaharra edo urte gehien daukan aldeak, eta alde berria hor ez da asko elkartzen, aurrentzako ere arriskutsua da, beraz, lortu nahi dugu hori guztiz aldatzea, eta hori izan daiteke gure proiektu izarra. Eta hoi, Iker eginen zen, karreteraren zati batzuk peatonalizatuz, nolabait ere hortik pasatu alizateko, ez? Lehentasunez peatoiak eta bizikletaz doazenak. Orain dagoena da, rotondatik trenbideraino,
badaukagu Gipuzkoako etorbidea eta bi aldetan badago beste errepide bat. Orduan, hori dena kenduko litzateke eta errepide bakarra geratuko zen, eta pixkat estuago, eta, bueno, kotxe guztiak ez pasatzeko. Gure helburua da, Iruñetik datorren jendea, adibidez, Irurtzunera joaten dena, Berriozarretik ez pasatzea, ez? Trafiko guzti hori autobiatik bideratzea eta Berriozarren bakarrik beharrezkoak diren ibilgailuak ibiltzea. Horrek ekarriko du lasaitasuna, horrek ekarriko du segurtasuna ere bai, eta beti ere ekologismoari begira eta beti ere tokiak eskatzen duen gauzak jarriko dira, ez da parke bat jarriko, eta bai bankuak, bai belardiak eta bar. Eta legaldia hori bai ikusi da gazte hautetsiak asko igo garela, bai lehenengo lerroan jarri garenak eta baita zerrentan goazenak ere bai, eta haiei ere erantzuna eman beharko zaie, ez? Berriozarren apostu bat egingo dugu ere bai etxebizitzaren inguruan, bai alokairuan eta bai erosketan, eta baditugu hor Nasubintzarekin hitzartuak ditugun bi bloke, eta hor negoziaketan ibiliko gara eraikin horietako etxebizitzak gazteentzako etxebizitzak izateko. Hortxen, bi proiektu ez, aipagarriak. Gero, zaintzaren kasuan, ezakite zerbait pentsatu zuen, diot zeren, nolabitere kanpaina honetan erdigunean ere egon den bertze gaietako bat da, ez dela osasun zentroengatik, zaharretxengatik, ez dakit Berriozarren hortxean zerbait pentsatzen ari zareten. Nik uste, aurtengo legealdiko beste proiektu izar bat, aurreko legealdikoa barkatu, zaharrentzako edo helduentzako eguneko zentroa izan da, ez? Errevoluzionarioa izan da Nafarroa mailan, eta horri jarraipena eman nahi diogu. Badaukagu jubiloteka bat, badaukagu eguneko zentroa, kiroldegian ere helduentzako kirola eskaintzen da, asko. Ikusten dugulako, bizitza esperantza igotzen ari dela, eta zahartze aktibo bat ematen ari dela, orduan horri ere erantzuna eman behar zaio. Eta gure ideia da Berriozarren jaiotzen dena, Berriozarren bizi dena, eta hemen zahartzen dena, izatea aukera, hemen azkeneko etapa, hemen izateko. Orduan, erresidentzia bat egitea proposatuko da, lehenengo ikerketa bat egingo da, ber non posiblea den, publikoa izan daitekeen edo kontzertatua, baina gure intentzioa da zaharretxe hori edo egoitza hori egitea Berriozarren. Harritzen da, bizket, Iker, ez nik ez baitut ezagutzen Berriozar gehiegi eta bastanetik etorri eta nolabait ere Iruña herria ere ez dugula gehiegi ezagutzen, pentsatzen duzu, Berriozar izango da lo egiteko auzo horietako bat, ez, deitzen ditugunak, ez? Edo lo egiteko herri edo hiri deitzen dena, ez? Nolabait ere urbanizazioak, ez? Etxe pila bat, baina gero mundu guztiak etxe hartu eta Iruñara, ez? Eta orduan harritzen dat, ez? Nola lortzen duen EH Bilduk hor olako indarra izatea, ez? Nola izaten den aldi berean herri euskaldun bat, ere bai, ez? Pixket txokatzen dat horrek. Kanpotik dugun, ez, itxura delako gehiago, ensantxe handi bat bezala hor, ez, jendea lotan gelditzen dena, baina ez, Berriozarrek ere badu herri izaera. Bai, azkenean Berriozarrek ia 11.000 biztanle ditu. Bai, egia dela, Iruña geroz eta gehiago azten ari dela, eta gure Dekatloneraino iritsi dela, eta kanpoko batentzat ez daki non bukatzen den Berriozar, non hasten den Iruña, baina Berriozarrek bizi handia dauka, ez? Berriozarren komertzio lokala handia dauka, Berriozarren taberna asko daudet, eta komertzio lokala eta ostalaritza daukan herriak herri bizi bat da, ez? Gazteria ere oso egunerokotasunean oso presente dago kaleetan, eta nik uste oso aberatsa garela kulturan, ez? Aspaldi kanpotik etorritako jende asko, Andaluziatik ere, eta bere kultur elkarteak osatu ditu, hemengo kultur elkarteak ere badaude, kirola ere, kirol maila oso altua da, badaukagu kiroldegian kirol eskaintza oso anitza, eta nik uste hemen aukera asko dagoela gauza asko egiteko, eta ez dela beharrezkoa Iruñera bigotzea. Lehen igual esaten duzuna, zegoen ohitura gehiago Iruñera joateko, baina orain ni aspaldi ez naizela Iruñera joaten, hemen denetari daukagulako, gauza asko egin daitezkelako,
Eta bueno, apostu bat egin behar delako ere bai, Berriozar bizirik mantentzeko, eta nik uste horren arrazoi nagusia gazte daukaten, herrian daukaten implikazioa dela. Uste duzu Iker hortan EH Bilduk ere jarri duela zerbait? Baduela nolabait ere zer ikusirik Berriozar herri izaera hori hartzeko nolabait ere Berriozarren bizi lan eta hemen egon. Hortzen ere egin du zerbait EH Bilduk? Nik uste baietz. Gure politika, lehen esan dizudan bezala, guk ez dugu ezer inposatu behar. Gure politika edo gure programa herrikoi bat da. Bakoitza bere proposamena botatzen ditu, lehenago galdetegia pasatzen ditugu, batzarrak egiten ditugu, elkartu egiten gara, eta horren ondorioz programa bat egiten dugu. Beraz, gure programa beti Berriozarren beharretara hurbilduko da eta moldatuko da. Orduan, beti egingo dugu herriaren alde, herriko gehiengoaren alde. Orduan, etengabe herrian berrikuntzak egiten badira eta etengabe herri hau zerbitzuz hornitzen badugu, geroz eta herri bizigarriago bat eta bizitzeko hobeagoa eraikitzen ari gara. Orduan, hori da lortu behar duguna. Geroz eta jendeak ez joatea, orain erronka jendea ez joatea, etxebizitzaren arazoarekin lortu behar dugu jendeak beste leku batzuetan ez joatea, baina hori seinale ona da, ez? Jendeak kexatzen da, ezin dut Berriozarren alokatu, ezin dut etxea erosi, hori seinale ona da, ez? Hori da jendeak hemen geratu nahi duela. Orduan, eta aparte, orain, Artiberriko auzo horretan, jende asko etorri da. Beraz, nik uste herri bizia dela eta zerbitzu asko dituena. Xaloa botako duzu edo segituko dugu hemen, bertzela urtez? Nik uste portatzen ari zaretela. Printzipioz hemen segituko dugu. Iker, zer ematen dizu beldurra, pixketa respetua, pixketa urduritasuna la urte hauei begira? Nik uste pixkat bertigoa ematen duela, ez? Orain arte oso lasai egon naiz, eguna oso urrun ikusten nuelako. Baina, 17 hortxe dago, 19 ja udalean sartuko naiz lanean, eta egunerokotasuna, nik uste lan guztietan bezala, ez? Gauza berriek pixkat bertigo hori ematen dutela. Baina, oraingo alkatea asko ezagutzen dut, oraingo taldea asko ezagutzen dut, sartuko garen taldea eta orain dagoen taldea oso elkartuta gaude, asko elkartzen gara, eta hiengandik asko ikasten ari gara, ez? Eta, politikanik ere ulertzen dut, etengabeko ikaskuntza bat bezala. Azkenean, zuk idei bat izan dezakezu, baina herriko errealitatea eta jendea aldatzen doa, eta, nik uste gakoa haiei entzutea dela. Eta, denentzako ere bai gobernu bat izatea, ez bakarrik guri bozka eman digutenentzako, baizik eta herri guztientzako, azken finean Berriozar dena gara, eta lortu behar duguna da, guztion artean komunitate hori lortzea, EH Bilduko komunitatea handitzea, eta datozen urteetan guztion artea Berriozar hobeago bat lortzea. Gaurkoan, hementxen, Iker Mariezkurrena, Berriozarreko alkatea, 9 lortu dituzte, gehiengo osoa, hementxen Berriozarren, aipatzen genuen emaitza historikoak, eta 4 urte, izanen ditu aitzinetik Ikerrek, eta ikusiko da, aitzinago ere zer gertatuko den, baina, oraingoz, 4 urte, hain zuzen ere, aipatzen zuen, EH Bilduk ekartzen zituen, proiektu horiei segide emateko, eta bertze hainbat garatzeko. Ea, zer gertatzen den, 4 urte hauetan, Iker, guk hemen utziko dugu, mil esker, gaurkoan gurean egoteagatik. Esker zuei. Ikus ditzagun, Iruña herriko udaletako albisteak, Barañain eta Iruñea zehazki. Barañainen 2023ko sexu erasorik gabeko festa parekide batzuen aldeko pegatina lehiaketaren irabazleak atera dira. Lehendabiziko saria Barañaingo denda eta edo zerbitzuetan trukatu daiteken 100 euroko txartela Nerea Beriain Jimenezentzat izanen da. Bigarren saria, Barañaingo dendetan baita ere trukatzen aldiren 75 euroko txartela, saioa de Carlos Aletxarentzat izanen da. Iruñeak merkataritza iraunkorreko proiektu bat eta kongresu turismoko bertze bat aurkeztu ditu Interreg Poctefa Europako laguntzen deialdian. Bi ekimen horiek 2,6 milioiko aurrekontua dute eta Frantziako, Euskal Herriko, Kataluniako eta Aragoiko kideekin elkarlanean eginen da.
Horrez gain, Iruñeko udalek erraldoi eta burua handien konpartsaren eta duguna dantza taldearen kontratuak luztatu ditu. Bi alderdiek parte hartzen dute urtero udal batzak hiri kidegoan egiten dituen ekitaldi instituzionaletan. Eta ekainaren 9an argitaratu ziren, azkenik, Iruñeko haurreskola publikoetan onartzeko behin betiko zerrendak. Familiak aurkeztutako edo herri administrazioetatik zuzenean lortutako dokumentazio berria kontuan hartuta ebatziko dira erreklamazioak. Gaurko bigarren elkarrizketa unten, Javier Mangadorekin egonen gara, hementxen behin baino gehiagotan izan duguna, eta gaurkoan solastuko gara batez ere Iruña herriko, badakizu, Hiruburgo, alde zarra deituko genukena pixketa horren inguruan, izan ere, batasunaren privilegioaren 600. urteurrena da orain, aurten, eta horren harira hainbat ekimen antolatu dituzte Iruñean zehar, eta hau horietako bat da, kasu honetan Iruñeko udalak eta Ateneoak, Nafarra Ateneoak elkarlanean antolatu duten kontu bat, zenbait ibilaldi egingo dituzte hortzen Iruñeko alde zarretik eta toki ezberdinetatik, eta kasu honetan urrengo asteazkenean, bortzetan, eta gero berriz ere zazpietan, aukera lehendabiziko ibilaldi honetan Javier Mangadorekin, pixkete burgoen historiak eta hobe ezagutzeko, alde zarreko misterioak eta historiak zein diren, eta ondokoan, urrengo astean, hemendik bitara, 14ean, kasu honetan zezen plaza izanen dute, izpide. Gaurkoan lehendabiziko horretaz solastuko gara, Javier Mangadorekin, hementxe nire eskuinean dudana, Javier, atxaldion da milesker gurean egoteagatik. Berdin, pozik nago, hemen egoteagatik, bai. Eta gu baitere, Javier. Erraten nizun, egin bat nizula galdera bitxi bat, asteko, orain nola hauteskundeak izan diren, begiratzen baituzu, Iruñeako emaitzak, adibidez, EH Bilduk alde zarrean, atera du diferentzia hundiarekin, lehenengo hautagaitza, badu gehiengo arron errotu bat. Eta orden galdetu nahi nizun, alde zarra aurrerakoia izan da historikoki, horrek badu zentzurik, galdera horrek? Ez dakit, akaso ez du zentzurik zeren, gaur egun ezkerra deitzen duguna eta aurrerakoia eta historian seguraski ez dakit nola erran, ez da riguroso, ez da zorrotza hori errate, baina ez dakit erran daiteken olako zerbait, zentzurik duen. Ez dut uste, izango denik. Ze gaur eguneko alde zarra, hain zuzen da, Hiruburguen ezera zonaldea, ez? Orduan, eta Hiruburgoak arras diferenteak izan ziren, sortzez gainera, sortzez, asteko sortzez. Eta gero garapenez ere bai arrun diferenteak izan dira. Orduan, ez dut uste olakorik izango zenik. Kontuan hartu behar dugu, gaurko Iruña zarra, mesetan dagoen, meseta katedral inguruan dagoen zonaldea, alde zarra, esaten duguna, ezera herrigune bakarra, baina baizik eta hiru zirela. Orduan, eta konzeptu hori edo gure pensamoldean, Iruñeko pensamoldean oso errotuta egon da. Errotuta, hogeigarren mendera arte. Pentsa ezagun, batasunaren privilegioa handago, mira, 15. mendean. Hemengo kanta herrikoi batek esaten du, a las Pamplonas ber haimos hecho. A las Pamplonas, horrek esan nahi du, Pamplona bat baino gehiago zirela, eta hain zuzen, Hiruburgoak. Berez ez dira Hiruburgo, hiruak ez dira, hiru herrigune horiek ez dira burgoak. Badago, bazegoen, hiri bat, eta Navarreria zen, hori zen hiria, titulu hori zeukan, jatorrizkoa. Eta gero, agertu ziren, bata bestearen dantzetikan eta urte gutxiko diferentziakin,
Sanzernin burgoa, hori bai dela burgoa, eta San Nikolas, baina herrigunea, poblazioan esaten zen. Osa, diferentea ziren. Baina, lehenbizko galdera, horrekin akitzeagatik, bai, igual, ez dakit, izango zituen ezberdintasunak pentsatzen dut Alde Zaharrak igual historikoki gero zabalgunea izan denarekin, ideologikoak erran dute, akaso euskera gehiago solasten zen Alde Zaharrean, igual beti solastu da euskara gehiago, edo aldrebes, ez dakit, igual zabalgunea liberalen tokia izan zen, garai baten, igual 19. mendean, ez dakit, Ez, zabalgunea pentsatzagun 20. mendekoa dela, Orduan ez da, duela gutxiko kontua da. Orduan, Iruña Zaharrean, burgoetan, hizkuntza zen, hizkuntza majoritario gehienezkoa zen euskera. Euskera, bai. Euskera, eta han badaude hainbat aztarna eta hainbat sinale dokumentatua gainera. Ze elizetarako apaizak hautatzekotan edo itzaindatzekotan eskaera zen edo exigentzia bat zen euskera jakitea, Ara? Bai. Ze gero, aitortzak egiteko eta hola, jendea, zera euskera mintzo zen, orduan, bai, euskera zen jatorrizko, jatorrizko hizkuntza, eta gero, erderaz eta gaztelenez, romantzez eta garatu zen, baina jendea bazen, badaude estadistikak eginak, eta zentzuetan eta erroldetan agertzen dira. Eta gehiengoa zen euskalduna. Kontua da, klaro, agirietan eta agertzen dena, beti romantzez edo gaztelaniaz zegoela. Baina mintzo euskaraz. Baina, pentsatzen ari nintzen, aitzinekoan hemen egon zinenean kontatzen zenigun nola Ziudadela sortu zen, bai, defentsa azpiegitura moduan, baina ez bakarrik kanpora begira, baizik eta barnera begira, ez? Hau da, Alde Zaharrean, eta hor bizi zen jendetik nolabait ere babesteko batez ere gaztelatik etorritako boterea eta ez, hortzen buru horiek, ez? Horten, horrek emategit pentsatzera igual Alde Zaharra beti izan dela, ez da egite, nafartasunaren igual pixketor indargune bat edo kokagune bat, eta nola beti egon dela hori leia hori ez, Nafar eta Euskal Nortasunarena Alde Zaharrean, eta horrek ere baduela zer ikusirik orain hauteskundetan ikuste ditugun emaitzekin, baina, ez da egite, igual piru eta onditz egitea dire. Ez dakit konexio handirik izango den edo erlazio handirik lotura handirik izango den. Ze, nafartasunaren xedea zen Nabarreria, izena hortik dator gainera, ez? Pentsazagun, zera Nabarreria hiria, zela hirigune bat, herrigune bat, baina hango biztanleak, katedralaren inguruan esan nahi dut, Apezpikuaren mendean zeudenak, eta nafarrak ziren, hemengoak, bertakoak ziren. Orduan, garai hartan, ari gara 11. mendean, 11. aurrera, garai hartan Apezpikua zen ez bakarrik Elizaren nausia, baizik eta nausi zibila ere bai. Erregea zen. Baina erregea eta Apezpikoen arteko harremana ezen beti zuzena izan, edo beti baketsua izan. Haien arteko tirabirak ere izan ziren, ez? Eta hain zuzen, behintzat hori irakurri dut nonbaiten, zera Apezpikuaren boterearen aurre edo nolabait muga jartzeko sortu zuen erregeak, Alfonso erregeak, sortu zuen Sanzernin burgoa. Ze jenderekin, etorkinekin. Frantziatik, Frantziatik ekarritako jenderekin, Kaors eta inguru horietatik ekarritakoak, orain frankoak ziren. Hemengoak ziren, Nabarreriako jendeak zerbitzariak ziren, Apezpikuaren zerbitzariak, eta besteak ziren frankoak. Eta hainbat privilegio eman erregeak, eman zizkien,
zera han geratzeko, ez? Orduan, kontua ja zitzen makur. Haien artean, ja baziren diferentziak, ez? Gero, apezpikoak ere bai, naziago da kontua, baina, gutxi gora bera ulertzeko, pentsatu zen, hauek garatzen ari dituk. Frankoak eta. Orduan horri muga jarri behar zaio ere bai, eta orduan berak asmatu zuen beste hirugarren hirigune bat, San Nicolás poblazioak. Baita ere, ez era frantses jendearekin, frankoak ekarrita, baina baita ere Iruñerrikoak. Orduan, ura izan zen nasia. Javier, hortan sartu baino lehen, pixka rebobinatzen atzera, lehenik badugu ez, Navarreria, hiri hori, baina oraindik ere gehiago rebobinatzen badugu atzera, hau dator, erromatar garaitik, ez? Egin batean, pentsatzen dut, hor egonen zela alako herriska bat, ez? Muino horretan, eta nonbait ere irakurri dut, erromatarrak pasatzen direla hemen, ez? Iberiar penintxulatik, eta... Pasatu eta egokitu, Pasatu eta egokitu, ez? Eta hain zuzen ere egokitzeko, nolabait ere, begiratzen dute igual, ez? Nafarroko iparraldea, baina, karo, dena hoi menditsua da, ez? Dena malkartsua, eta beraz, han, ezagin nekazaritzarako, abeltzantzarako, etzen tokia proposegia, ez? Baina, aldi berean, pentsatzen dut toki estrategikoa zen, bidea kontrolatzeko, ez? Iberiar penintxulako sarrera, eta orduan, nolabait ere jeisten dire, eta ikusten dute, ez? La Cuenca de Pamplona, erraten duguna, pixket, ez? Arrano begiz, gainera. Arrano begiz. Goitibera. Eta hor ikusten dute toki hon bat, ez? Dela, intzuzen ere, hor Argai baiaren ondoan, beraz, pentsatzen dut ura eta bar. Defensarako egokia, Iruña pixket, ez? Hor igoa dagoelako. Eta kontua da, guzti honengatik, ez? Erabakitzen dutela, hor Iruñean finkatzea, nola baitere erromatarrek. Bai, baina kontu hori, dirudienez, esen hain zuzena izan. Esen hain zuzena izan. Osa, Pompelo etorritzenean, zer aurkitu zuen hemen, baskoiak aurkitu zituen. Eta baskoiak hemen baziren, Iruñean baziren. Eta omen ziren, katedral inguru hortan, hori zen muino bat, eta da, muino bat, beraz estrategikoki defensarako aproposa, baina zabalduak ziren bera ere bai, Osa ez bakarrik goian, baizik eta bera ere bai. Nekazaritza da pentsatu dute, zerreka ondoa. Bai, baina, pensazagun, erromatarrak kanpokoak ziren, orduan, hemen baskoiak ziren. Orduan, erromatarrek, nik hori entzun dut, bai, erromatarrak beti toki guztietan, zelatan ziren, beldurrez, ez era erasoen beldurrez, eta hola, ez? Eta orduan, non zeuden baskoia batez ere, zera muturretan, tontorretan. Eta, klar, Iruñerrea da, Kuenka bat, azpila da, ez? Inmendi zinguraturik. Eta orduan, non jarri ziren? Osa, haiek zaindu nahi zituzten tontorrak. Batez ere tontorrak. Eta non jarri ziren? Aranguren bailarran, ez hemen, hau oso urrun zegoen. Mendietatik, eskabaken duta, mendietatik oso urrun. Eta baskoia ziren Arangurengo, Irulegi eta toki horietatik, ez? Tontorro horietan, ez? Eta, orain ez du gogatzen nola duen izena, baina Aranaren erdi-erdian badago muino txiki bat, ez dut gogoratzen izena, ezen euskarazko izena dauka, eta han jarri ziren. Han jarri ziren tontorrak begibistan izateko. Eta han egon zen Pompeioren lehenengo kanpamendua. Zer gertatu zen? Gero haien artean gatazkan sortu zuten, erromatarren artean bazen gerra zibil bat. Konpainia kalea, kontua da, Konpainia kalea orain gaur egun hiltzen dela Kuria kalean. Kuria kalearen kontra, angelu zuzenean gainera. Kontua zen jarraitzen zuela ekialdera gehiago eta hori zen Karduz osoa. Eta Dekumanuz zen Kuria kalea. Kuria kalea bera. Eta orduan, han goian, katedrala dagoen... Kuria kaletik nora, gutxi gora bera, ez dakit... Udaletxeraino... Ez, beraino. Ematen du, hori iria. Eta gero, baziren,
herriak ez, baizik eta etxeak eta finkak eta historiak, ze haiek erromatarrak oso zaletuak ziren gero udako egoitzak izateko. Eta ordan zabaltzen ziren. Garaiko gorraizak. Hoxe, eta antzekoak, ez? Eta ordan zabaltzen ziren, orain jauregi Nafarroko artxibategia dagoen tokian, araño zabaltzen ziren, induzketa gutxi egin dira, baina egin direnetan agertu dira erromatarren aztarnak, baita harresiak ere, kontua ikertzeko dago oraindikan eta gauzak agertzen ari. Eta pentsatzekoa da, baskoi horiek bota zituztela? Ez, bota ez, egokitu. Haiek erromatarrak azkarrak ziren. Bota egin baldin badituzu, jendeak hemendik, beti borrokan izango zara. Ez, bere ganatu, kolonizatu, zuek izango zarete gure morroiak, gaumila artean, subdituak, baina hainbat ezera abantaila emango dizkizuegu. Eta orduan, moldatzen ziren, eta bai, konbibentzia egiten zuten nolabait. Borroka ez. Eta erramarren pixkanaka orduen nabarreria, ez? Hiri hori dugula, eta pixkanaka hasten dela haunditzen, baina, haunditu ere gehiegi ez. Ez. Antzaz ez. Ez. Nabarreria ingurua zen. Eta orduan gero, askoz ere geroago ez, 11. mendean eta hola, Nabarreria hiria sortu zen. Beraz, Nabarreria... Baina deitzen zitzaion Ponpaelo. Eta denari, Ponpaeloren hiria, beraz Pamplona. Bai. Baina Iruña, jatorrizko euskerazko izena Iruña da. Claro, harritzen da terrenu, zeren Nabarreria deitzen duguna hiria baldin bazen, ez? Nafarren herria. Nabarreria, bai. Eta Iruña hasten zaio deitzen, hiru burgoak elkartzen direnean. Bai. Ez eta lehenago ere bai. Eta lehenagotik ere bai. Bai, el reino de Pamplona zen, ere bai, Ez Nafarroako erresuma. Lehenengo izan zen, Pamplonako erresuma. Romantzez, el reino de Pamplona. Los reyes son erregas ziren de Pamplona, del reino de Pamplona. Beraz, hortzen dugu erromatarrak, eta pentsatzen dut, mendetan, joaten da garatzen, hor bizitzen dira, erromatar imperioa hortzen da, erdiaroa hor gelditzen da, hor hartzen du indarra, pentsatzen dut, katedralak, eta elizak, eta hori, eta orduen aietzen gara, gutxi gora bera, aipatzen zenuen 11. mendeuntera. Eta hor hasten dire bertze kontuak ere bai. Bai. Hiri moderno, baino lehenago, baina nolabait esateko modernoaren garapena eta hola ez. Kontua da, pentsa ezagun, 3 burgo baldin baziren, edo 3 herrigune baldin baziren, askotan harremanak onak ziren, baina beste askotan ez. Eta zaila da, auzoko kontuak beti izaten dira zaila. Pentsatzagun zer gertatzen den estatu batuetan. Estatu batuak dira estatuak. Orduan, gaizkile batek egiten baldin badu gaiztakeri bat estatu batuetan, babesten da beste estatu batean. Eta orduan hemen burguen artean eta gainera gertu, orduan, batek egiten zuen lapurketa bat edo hilketa bat edo Nabarrerian, San Nikolasera edo San Zerninera. Eta lege ezberdinak edo, justizia eremu ezberdinak? Bai, eta fueroak eta diferenteak ziren, orduan. Eta orduan, hori gertatzen zen, maiz. Alere, Javier, galdetzeagatik, guri gaur egun egiten zaigu pixket igual arraro hau, de repente burgo bat sortzen dela, da zerbait artifiziala gu pentsatzen dugu, hiria joaten dela hunditzen. Ez dakit, burgo bat, zer zen, erran dut zeren, badire tipo hiri kategoria ezberdinak, modukoak edo eremu ezberdinak, hain zuzen zuk erraten duzu, gauza da Nabarreria, bertzea da burgo bat, bertzea da
San Nikolaseko populazioa, orduen, badire hor nolabitere ez dakit, ez dire denak hiriak gaur egun erabiltzen ditugun zentzu berdin horretan. Bai, segurenik nik ez dakit, baina segurenik esango zen ez era privilegioen arabera. Osea, hiria baldin bazeukan privilegio batzuk, ordan desberdintzeko bestea zen burgoa, eta pentsatzen dute, nik ez, hori ez, egia esan ez dakit. Bai, segurenik. Kontua da hori, gatazketan hasi zirela, gatazka gogorrak, hemen nahiko basatiak izan gara betidanik. Eta pentsazagun, 1276an, Navarreria osoa txikitu zuten, osea, arras egin zuten, beste bi burgoek, zera frantsesen laguntzarekin eta hola, arras utzi zuten, baina arras, osea, ez duten utzi, katedrala bakarrik utzi zuten. Eta gainera, debekatuta jarri zuten, eraikitzea berriz. Eta han eman zuten, horrela eman zuten, osea, landatu egiten ziren, soroak eta landatu, arras. Eta debekatu egin zuten eraikitzea. Eta horrela egon ziren, iaia 100 urte. Orduan, gero ja, eman zuten baimena berriz egiteko eta egin zen, ez? Baina, gatazka jarritzen zuten, Gero, pentsazagun ere bai, San Nikolas ere bai, haren kontra egin zuten ere bai, halako batean. Eta jende guztia, San Nikolas populazioko jendea, elizan sartu ziren. Bueno, kanpotik egin zuten, jendea horroan, zegoela. Eta hori indikan ikusten dira aztarnak, Bai, barrutik ikusten dira aztarnak. Osea, nahiko gogorrak izaten ziren, gatazkat ziren, oso bortitzak. Gero aldi berean, burgo, edo hiri bakoitzak zituen pixet bere ezaugarriak, ez? Aipatu duzu, Navarreria hemengo betiko hiria, arrango genukena, ez? Bertako populazio jatorrizko behintzat, bai. Jatorrizko nolabait ere. Eta gero, San Zernin burgoan, ez? Hor etortzen direla batez ere frankoak, eta gero baitere badu halako ezaugarri, ez dakit, modernoago bat, nolabait ere, ez? Hiri modernoago bat edo liberalago bat, erran nahi dut, komertzio gehiago, ez, mugituagoa. Claro, komertzio eta salerosketak eta batez ere San Zernin eta San Nikolasen egiten ziren. Besteak ziren morroiak, nekazariak, abeltzainak eta hola. Eta beste horiek ja ziren frankoak, ja ziren artisauak eta gremioak sortu ziren. Karrika bakoitza zen gutxi gora bera bere gremioan, zapateria, pellejeria eta izenak dira gremioenak. Eta irigintzare bai diferenteak, adibidez, San Zernin burgoa zen hexagono bat. Hau, segurazki mapan denek ikusi dugu momentu batean, iratzen duzunean alde zarretik, ikusten da hor argitar garbi bloke batzuk, eta horrek badu bere zergatik hexagono forma. Segurenik lurrari egokitzeko, lurrean egokitzeko, eremuetan egokitzeko, bai. Eta oso nire itzat bitxia da ere bai, ze San Zernineko mutur, ipar mendebaldeko muturrean, orain, Oko plaza dagoen inguru horretan, eta konbentua deskaltzoz eta inguru hori geratzen zen kanpo. Burgotik kanpo. Eta hor sortu zen, beste populazio txiki bat, la Pobla Nova, de las carnicerías nuevas, eta hola, baziren holako, burgoak ziren, edo hiriguneak baziren, baina inguran ere sortzen ziren hainbat, San Nikolasetik kanpo, orain Gazteluko plazan dagoen tokian, hori zen tierra de nadie, burgoen arteko eremu bat. Eta orduan, han landatzen zen, soro bezala erabiltzen zen, edo baita ere, Hoi horrengo adibidez Gaztelu plaza dagoen toki hori? Bai. Hor soroak? Baina ez osoa. Bai, soroak. Baina, izkina batean, gutxi gora bera uste dute, ez nago oso zeur, baina aztarnak agertu dira, parkina egitean, agertu ziren. San Nikolas alderago,
auzo bat sortu zen. Burgoaren auzo bat. Eta zen Zurriburbu. Euskara kutsua handia dauka, ez? Zer esan zuen horrek? Nik ez dakit, baina susmoa dut zorri, burgo. El burgo de los piojosos, edo lako zer bat, Eta orduan, etxe txikiak egin ziren, eta baratzak eta historiak, eta, bueno, ez dakit, ez zuen asko iraun, luzarago iraun, ez. Baina, bueno, han ere egon zen, burgoak baziren, baina kanpoan ere bai, baziren beren gauzak ere bai, beren etxeak eta jendea ere bai egokitzen zen. Aipatu dugu, Nabarreria pixken kazarien eta toke, morroiena, eta hor, katedralen, nola baitere boterea zuena. Bueno, eta gero Nabarrerian bertan, beste muturrean, orain zera La Merced inguru hartan, han judu herria egokitu zen ere bai, juderia bat. Juderia bat. Badago izenen bat horrekin gaur egun ez? Gaur egun, ez, gaur egun ez dago ezer. Aztarnarik, baina agertu ziren hilerri baten aztarnak ere bai, sinagoga ere bat zegoen, orain ezera apesarren egoitza dagoen tokian, lehen La Merced konbentua zena, lehenago sinagoga zen, sinagoga. Eta mutur hartan ere bai sortu zen beste laugarren burgo bat. Ez que, Iruñan bat ziren lau burgo, San Miguel. Horrek ere gutxi iraun zuen, ezen oso nagusia, eta horregatik hiruburgoa, beti izaten dira hiruburgoa, baina laugarren bat izan zen ere bai. Eta gero ere bai, San Zernin burgoan, San Zernin luzea da, eta hirigune bakarra bi parrokia dituena, eta zituena, San Lorenzo eta San Zernin. Bestetan ez, Eliza bakarra, parrokia bakarra. Katedrala, esen katedrala, San Juan parrokia, katedralean badago, katedrala, baina bertan egoitza da ere bai San Juan Bautista parrokia. Lehen konpainia kalean zegoena, orain da aterpe, erromesen aterpea, desakralizatu egin zuten, baina hori zen San Juan Bautista parrokia. Aldezarreko, Nabarreriako parrokia. Baina egoitza, eta oraindik badago, zegoen eta badago, katedrala barruan. Sartu eta ezkerraldean, hori ez da katedrala, hori da San Juan Bautista parrokia. Parrokia, aldare bat ez dago besterik. Baina badu bere independentzia nola baita esateko. Orduan, klar, mila gauza daude alde horretatik, bai. Eta aipatu dugu, pixket karakteristikak ezberdinak ezaugarriak burgo hauenak, eta San Nikolasek ere bazuen bere ezaugarri ezberdinak, aitu noiz baitera hor, gehiago egoten zirela, apezak eta... Ez, salerosketa, komertzianteak ziren ere bai. Bai. Irigintzaldetikan ez da ja ezaguna da rektangulo bat. Orduan, eta Eliza Nagusia, eta beste muturrean bazegoen bai konbentu bat San Anton, horregatik San Anton Karrika. Mutur hartan, Zutadela alderako zera muturrean bazegoen San Anton, beste eliz bat. Baina gero ere, beste konbentu bat. Eta konbentu gehiago baziren, Nabarrerian Santa Cecilia izan zen, asko. Lehen konbentua jartzen ziren hiritik kanpo, baina gatazka zirela eta gerrak eta historiak beti bronketan ibili gara, orduan hasi ziren sartzen San Francisco eskolak, baziren beste konbentu bat, San Francisco izenekoa, eta, por cierto, hori bota zutenean, eraitsi zutenean San Francisco eskola egiteko, han bazegoen oso esi polita, burnitzkoa, oso ona, eta jarri zuten, Sarasate pasalekoan, Espainiako banketxea eta hurrengo eraikinaren artean, han badago sarrera bat, patio batera sartzeko, eta esi hori zegoen han sartuta.
Gero ja, berriztatu egin zuten eta hola, eta etzi hori desagertu zen. Eraman zuten zera txatarrero baten gana, dirudienez, eta desagertu zen. Eta oso ona zen, eta hori pena handia da ez konservatu izana. Bai. Beste kuriosidade bat, eta pixkat bagoaz hurbiltzen, ez? Batasunaren privilegiora, da, burgo bakoitzak ere bazituen bere arresiak. Bai. Nolabait ere, zauden separatuak eta bakoitzak bere defentsak, eta ditut gainera, elizen edo parrokiaen paretak erabiltzen zituztela ere... Ez zituzten erabiltzen. Defensaren zati ere zirela. Ez. Arresia, nik ere hori pentsatzen nuen, eliza sendoak dira, oza, gotorlekuak dira. Ordan aprobetsatu, hormak aprobetsatu. Ba ez, egiten zen kanpotik, oso gertu, baina kanpotik, ronda bat egiteko, handik ibili izateko. Eta orduan, San Zerningo arresia bazegoen kale berriaren parean. Kale berriaren, ez dakit nola esan, San Zernina begira ezkerraldea zen San Zernin, arresia, Burgoko arresia. Eta eskuinaldea zen San Nikolas populazioko arresia. Eta kale nagusia zen fosoa, Lubanarroa. Bien arteko fosoa. Zer pasatu hortik, nada, deus. Ez zegoen aterik, Ez zegoen aterik. Osea, ezin zen pasatu batetik bestera, prinsipioz, hori zen defensarako fosoa besterikan gabe. Burgoen artean ere komertzioa eta izanen zuten? Bai, harremana bai. Harremana bai. Derrigorrez. Claro, zera nekazariek eta beltzainek eta saltzen zituzten beste burgoetan. Haiek artisautza lanak ere bai, obrak, saltzen, osea, harremanak bai. Harremanak derrigorrezkoak, kontua da, harremanak askotan ez direla oso baketsuak. Eta kontua da, 1423an, errege batek erratzen duena, aski hemen gatazkak eta kalapitak, eta elkartuko dugu. Ez omen da hain erraza, baina bai, orokorrean hartuta esan daiteke hori. Aski da, orain batasuna egingo du, batuko ditugu hiruak, udal bakarra, regimiento esaten zen garai hartan, regimiento bakarra osatuko dugu, non, hiruen artean, eta udaletxea egin zuten, hiruen arteko eremu horretan, Pentsatu behar dugu, hori ere bitxia da batzutan, ez gara konturatzen, laua egin zutela, baina Gazteluko plazatik Argaibaiaino, hori guztia zen sakan bat, barranko bat, Eta hortik, pentsatzen Mainu eta Santo Domingo, hori guztia dira aldapak. Eta orduan, burgoen zabor guziak hortik behera zikoazen, ibai aldera, erreka aldera. Orduan, eta gero, San Nikolas eta San Zernin arteko Lubanarro ura, kale berria dena, gaur egun kale berria dena, hor, bai alde batetik, bai bestetik, zaborra botatzen zituzten, eta zakarrontzi bilakatu zen. Osasunaren aldetik ere bai, ezen oso osasuntsua, Orain udaletxea dagoen zonaldea eta atzeko guzti hori. Hoixen zabortegi bat zen, kasi. Bai, eta txapitela. Pesazagun, oraingo eraikinak etxeak eta ez zirela. Ez zeudela, orduan, hori zen, holako Rambla antzeko, baina malkarra handia. Zeukan, handik bera, jizten zen dena, Eta orduan, Lubanarro hori kale berria, batasuna egin zenean, Carlos Hirugarrenak agindu zuen, orain, arresi bakarra izango da, kanpokoa, baina burgoen arteko arresiak fuera, kanpora. Eraitsi behar ziren. Eta, erestean, geratu zen, zonalde hori, Lubanarro hori, zertarako ez zuen balio, Orduan, baratzak jarri zituzten,
pilota partidak egitera erabiltzen ziren, pentsazagun hori luze, osea, lehen pilota ezen jolasten frontoietan, luze, zelaietan. Orduan, zati hori, Zutadela alderako zatia batez ere, erabiltzen zen pilotan jolasteko, kontua da, gero eraikinak egitean, pelotazoak etxein kontra joaten zirela eta debekatu zuten azkenean, ez. Baina bai, osea, pilotaleku izan zen ere bai. Hori konpensatzeko, hemen pilotalzaletasuna izan da handia, betidanik, ez. Hori konpensatzeko egin zuten eremu bat, zelai bat, ederra, pilotaleku zaharra esaten zena, el juego viejo, esaten zen. Orain parlamentua dagoen inguru hartan, osea, pentsatzagun hori guztia, Ciudadela kanpoan zegoela, hor jolasten zen pilotan. Pilota partida, gainera oso interesgarriak eta gogotsuak eta jendezuak ere bai, Sarasate dagoen tokian, pasaleku hori horretzagoen deus. Ez, hori zen beste lubanarro bat, fosoa, San Nikolas populazioko lubanarroa, han bertan zegoen arresia, baina arresia ez zegoen San Nikolas elizaren parean, aurreresiago, bestean bezala. Eta ordan zonalde hori zen lubanarroa, ura eta guzti, hasieran bat zegoen ura, pelikuletan bezala. Eta gero geratu zen, zabortegi, ordan ja urbanizatu egin zuten, txukundu eta Sarasate paselekua egin zuten, baina Sarasate paselekua da, relleno nola baita esateko, bete zuten. Horregatik, eta hori bai bitxia dela, eta hori ere nik bizi nuen, hasi zirenean planteatzen aparkalekuak, hirirako aparkalekuak, lurrazpikoak, lehenengo ideia zen Sarasate paselekoan egitea. Eta ezen idea txarra. Zergatik, hori guztia zera bete dagoelako, osea, lurra dago azpia, berago. Ordan, han aztarna hundirik ezen agertuko. Gazteluko plazan bai, eta agertu ziren. Baina lehendabiziko ideia, udalarena, ni gogoratzen dut, udal dantza taldekoa izan nintzen, eta behin zera Europa aldera joan ginenean, bidaia batean, zinegotzi bat etorri zen, propio Europako aparkalekuak ikusteko. Nola egiten zituzten haiek, gero Sarasate paselekoan egiteko. Eta hori ja galdu zen, ideia edo asmo hori galdu zen, eta gero ja Gazteluko plazan egin zuten. Eta, Javier, beraz, egiten da hoi, batasunaren privilegio hori, eta ez dakit ongi atera zen, operazio bat izan zen, erraten aldugu, erran dute, iskanbilak eta kontu hauek akitu ziren? Baretu ziren. Nahiko ongi egin omen zuen, erregeak, karguak, zinegotziak nahiko orekatu, kopuruak nahiko orekatuak izan ziren, haien artean gero bai alkateak, hori ere, horrek ere badu, gero ja etorri zen konkista. Horren ondoren, pentsazagun, mende bat geroago, etorri zen konkista. Eta orduan, alkatea zera erregeak, erregeak ez, errege ordea, elbirrei, izendatzen zuen. Osea, ezen zinegotzien artean hautatua. Eta inposatua. Eta zuen botorik. Ahotsa bai, baina botorik ez. Bakarrik, empate, gertatu ezkero, orduan bai, erabaki horra zen. Eta horrek ere sortu zituen hainbat iskanbila eta historiak geroagokoak eta oso kuriosoak, baina ja, batasunatik kanpo. Javier, baina atera zen ongi, batasuna azkenean, jendeak onartu zuen, eta nolabait esateko, baretu zen, kontua ja, baretu zen. Javier, akitzeko, eta aigaren ez 600. urte hurren hontan, nola bidere laburrean ezakit nola errango zenuen
Zer izan da batasunaren privilegio hori Iruñarentzat eta Nafarroarentzat? Nik uste dut, hau da ja nire uste apala, baina aurrera pauso ederra egin zela, oza, pentsatzagun, beti haien artean gatazka, kanpotik etorritakoa, hauek gatazkan daude, venga, por ellos. Oza, oso erreza zen konkistatzea, ez? Eta pentsatzagun, hemen Carlomagno, hemendik pasatu zen Carlomagno, besteak, eta guztia pasatu ziren hemendik. Horregatik gotortu zuten, behin Fernando Falsario, Fernando Katoliko erregeak, konkistatuta, Iruña konkistatuta, zer egin zuen lehendabiziko gotortu. Arresi zarrak, fuera, arresi berriak egingo ditugu, balortatuak horiek ez. Eta zergatik, betidanik eta horrela idatzita agertzen da dokumentu zaharretan, Espainiako dokumentu zaharretan, porque Pamplona es la llave y bastión de las Españas. Orain aipatzen da askotan politika mailan eta hola, cuestión de estado dela. Nafarroa dela, cuestión de estado. Zergatik, Europatik sartzeko, peninsulan sartzeko, bide errezena horrega ingurukoa da. Eta horregatik bera, Iruña. Pirineo gogorretik sartu bera, ez. Beste aldetik, kostalde nahiko urrun dago. Ordan, zuzenena da, hau. Eta horregatik Iruña gotortu behar zuten. Eta horregatik beste gora berak, arresiak zera iraiki, zera osoleta geratu, perfekzionatu ez, hobetu, berriz gaztelatik ere etorriko zen diruaren zati bat ezakit, seguroski ez, erten duen Nafarra ikenduko zitzaien, agindua bai. Agindua bai. Hemengo jendeak ez zuen Iruña gotortu. Iruña zarra bai, burgoak bai. Hemengo jendeak gotortu zuen. Baina besteak erregaren aginduz. Bai, dudik gabe. Ciudadela, errantzen nuke dela gaztelarren simbolo bat? Gaztelar kulturaren konkistaren simbolo bat? Ez, nahiko internazionala delako, hain zuzen, erran dut Ciudadela hemen, Iruñean, ez azpiegitura gisa, erran nahi dut. Nolabaitere haiek txertatzen duten zerbait delako, nolabaitere pixket inposatua, kristoen dirua eskatzen duelako gainera, ez, pixket gaztelaren defentsarako beraz, zagit ez, pixket gaztelaren konkistaren ere simbolo. Pentsazagun, konkista garaian, Iruña eta Nafarroa, banatuta zegoela. Bazegoen agramundarrak eta behamundarrak, hemen gatazka ziren haien artean ere bai. Hori da gure akats nagusiena. Beti, beriztuta egon gara beti. Eta orduan, kanpotik etorritako erasoak eta erasotzaileak, ikusten zuten, aurkitzen zuten oso tokia proposa konkistatzeko. Argi da garbi ez. Orduan, baina gotortu Ciudadela eta gainerako arresiak, orain ez daudenak, eta oraindik daudenak, guziak, eraikin guziak, erregordearen bitartez aginduak dira. Baina ingenieroak beti kanpoko, gehienetan eta nagusienak kanpokoak ziren, kanpokoak ziren. Berbon eta hori guziak kanpokoak ziren, eta hori ere nahiko bitxia da, horietako batzuk, baziren ingenieroak, bai defentsarako, ingeniero militarrak defentsarako, baina erasorako ere bai. Orduan, artilleria hobetzen zutenak ere bai, baziren nahiek. Orduan, artilleria hobetu, defentsa hobetu, negozio borobila ez, nik garatzen dut artilleria eta saltzen dut, eta gero garatzen dut defensa hobekuntza horren kontra egiteko. Orduan, obra berria. Hori da, hobetuko ditut gainoiak eta sistemak eta historia, eta hobetuko dut defensa haien kontra. Gaur egun zera ordenagailuen birusak bezala. Fabrikatzen duzu birusa bat eta gero babesa saltzen dituzu.
En fin, nafarrak eta iruñarrak aipatzen zigun hemen Javierrek beti banatuak, edo beti orako iskanbiletan ibili garela, baina, batasunaren privilegioa etorri zen, duela 600 urte, eta hori ospatzen, hain zuzen ere, iruñarrak aipatzen genuenez, ekimen andana bat, eta zehazki kasu honetan, ibilaldi batzuk, datorren asteazkenean, 8etan eta 7etan, Javier Mangadorekin, ibilalditxo bat, Iruñeatik, hor aldezarretik, historia hauek eta historio guzti horiek ezagutzeko. Javier, mila esker handitz gurean egoteagatik gaur. Zuei. Ikusi duzuena, gaurkoan eskaintzeko genuena, bihar ere Hortzilarean hemen izanen gaituzue informazio eta elkarrizketa gehiagorekin. Bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.